duguna da hori, partekatzea eta zeo zer emozionalki egitea eta sakontzea, ez da, hildo horretan. Akaso hainbeste urte pasau ondoren, nahiko gatxe izaten da, ez da, horrelako bizipenak, gogoraztea, baina zoritxarrez mundu mailan gauden egoera ikusita, nik uste dut ez dagoela bat ere gaizki, baizik eta komenigarria dela, Ibarren bizi izan ginen egoeria beha aipatzea berriro eta gogoraztea. Hori da, teknika bat, nun oposaketa barik, ez kainoiak aurre egiteko erasoari, ez abioiak eta abar, jartzen dira eskuadrilla guztiak pare-parean, bestearen onduan, eta abiadura gutxikin juten dira, bum, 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 behin eta berriz, gune bat txikitzen, erabat txikitzen. Hori da Bombardeo en el fondo izeneko teknika. Herrizabera 175 erabat txikituta gelditu zen, hau da. Zenbaki zehatza daukago, zenbat etxe erabat txikituta gelditu ziren, eta hortik aurrean nik esango nuke hasi zala egun, bere neurri izan arren, ezautzen dugun nahi bat, ez da? 50. hamarkada horretan, berriro enpresako tailerren nola partekatzen dira etxiak eta tailerrak, ez da, guretzako ikur bat, ez da? Nik uste dut oso adierazgarria dela garaiko arkitektoak izan zuten azterketa egin bezain pronto, hemengo egoria nolakoa zen, ez da, eta esaten zeben, estatuan probablemente ez dago beste tokirik hain bihurria. Dana aldaparaz josita, etxea eraikitzen ziren egoren ardatz horren inguruan, baina ailegatu zen momentu bat, populazioa igo bezain pronto, 1950an, 16.000 biztanle gauden da Ibarren. 10 urte geroago, 1960an, bikoiztu izan, 32.000 lagun. Hamarkada baten eraikitza eta aurre egitea horrelako egoera egun ikusten dugun, zenbat astakeri eta zenbat astakeri egin ziren, ez da? Ulertezina dela, probablemente, baina bizin behar da garaiko errealitatea, ez da? Ezin daukatu Eibarko herriaren implikazio republikarekin eta ezkerrarekin nabarmena zala. Eta hor dauden pertsonak eta nun zeuden, batzuk hilda, beste batzuk erbesteratuta, beste batzuk kartzelan, eta horretarako beharrezkoa zen horrelako batasun eta arrotasuneko espiritu bat sortzea, eta hori zeren bitartez izan zen. Elkarteak, soziade gastronomikoa direla, kirol elkartea, horregatik lehen aipatu dut, Eibar futbol taldea, edo soziokultural rekreatibo Arrate, edo aurretikan zetorren orain ja klub deportiboa, horren inguruan gauzatu pizka bat arrotasun hori eta itxaropena zabaldu nolabait esateko. Ibilaldi horretan pizka bat aztertuko dugu Eibarren lehenengo bombardaketa sufritu ostian, abuztuaren 29 izan, 36an, ayuntamentuak prestatu zuen 16 babesleku. Horretarako gehizenak ziren, trenbideko tunelak, hori aprobetxatuz, ero matxari izan dagoen tunela, esate baterako, Orbeako gaur eguna existitzen dena, eta bigarren esparrua aprobetxatzeko izan zen, estali gabe zeuden tunelak, esate baterako Ego Gainen, ero 2 de Maio eta alako tokizetan, bertan sartu, ero beste batzuk zeuden naturalagoa zirenak, esate baterako kerizpe soziadian dauna. Biztanle bakoitzak bazekien bere etxearen kokapena ikusita nora joan behar zen. Hau da, bizitza maza, ez dakit, kalbetonen gertu daukazuen babeslekua dira, hemengoa eta hemengoa. Barrenako jendia joan behar zen, ez dakit nora. 7.000 eta piko kilo bota ondoren bakarrik egun horretan, zein aurrekoak gehi 29. bombardaketa zen, are gehiago. 17ko urtarriaren erdialdean egon ziren hemen Robert Capa, hain famatua den argazkilaria, eta hor daukate, baina esan argitaratu Espainia. Eta saltzen da Eibar guztia nola zegoen garai horretan, ez da, erabat txikituta Bidebarri eta parte hori eta hori guztia. Orduan,
hori ukatzea eta esatea zuaren ondorioak izan zirela eta, en fin, ni dakat ideia bat eta nire teoria da, populismo horren aurrian eta leloen aurrian, simplifikazio horren aurrian, betire historialarien lana dela dokumentotik adieraztia benetan pasatu ziren gauzak. Ez bakarrik iritsi za, baizik eta zientifikoki adierazi gauzak nola izan ziren, ezta? Eta hori da nire ardatz nagusia. Ganora barezko leloak eta ukatzen dira, aurre egiten dira dokumentu hori.